Egunon lagunok hemen Unibertsitate Madrilgo Unibertsitate Complutensetik gaur etorri gara klimaren aldeko goi bilera sozialera edo herrien goi bilerara. Dakizutenez, COP25aren garai honetan paraleloki antolatzen ari dela goi bilera alternatibo bat, erakunde ekologistek eta herri erakundeek antolatuta. Larun batean hasi ziren eta bihar arte dituzte hainbat ekitaldi antolatuta. Ehunka hitzaldi, tailer eta mainguru antolatuak daude hemen, hor atzean ikusten duzuen karpa erraldoi horretan eta unibertsitateko beste hainbat aretotan antolatu direnak. Joan den larun batean 500.000 lagun atera zituzten kalera antolatzaileen arabera, eta egunero salatzen ari dira COP25ean hartzen ari diren neurrien eskasia eta klima larrialdian eta larrialdi ekologikoan bizigaren garai honetan nolabait antolatzaileek esan digute nolabait aurpegia garbitzen ari direla bai agintariak eta bai enpresak ere. Gaur adibidez garrantzia handia eman diote egun hauetan Txileren egoerari, Txileren Txileko gobernua bere herriaren aurka egiten ari den errepresioari eta bestea beste Txilen antolatu hartzen herrien goi bilera hau Madrila ekarri izanak, nolabait hegoalde globalari, herri indigenei eta emakumeei nolabaiteko protagonismoa lapurtu diela salatu dute, eta hori konpensatzeko saiatu dira hain zuzen ere kolektibo hoiei garrantzi berezia ematen. Eta, hori zera dena hemen Madrilgo Unibertsitate Complutensetik bihar beste historia kontatuko dizuegu. Bihar arte.